Kaixo, Mikel! Bai, atxaldeon. Zemuz! Ondo, eta zu? Ondo, jo, mila esker, etxoretzea Ba, ez da ezer. Zer. Etorri orduko lanean jarri desde luego, baina bueno, ondo gaude, ez? Bai, arki. Mikel, numoazea, Ni hemen Antibokua. Antiguokoa, Bai. Bulestukoa, Hoi da. Betiranik, Bai, tirani. eta lehenko urtetik aurrera agamunean Bai, hoi da. zabiltza, Bai, lehen urtean hasi nintzen. Bai, lagun batek esan zian, probatuko algenun da, beti kirolian beti bilizan du baina, bai, arraunian lehen urtean. 2023 edo 22an. Urrian, 22 izango zen, bai. 22 denboraldi bat indarakazu Bai. Donostiko taldeak. Bai, Donostiarra, bai. Eta zemuz. Ondo, gustoa. Gustoa? Bai. Denbo asko hartze dut, eta gorra, baina taldeko hiroa oso politia izatea, eta bai, gustoa, oso gustoa. Lagun batek animatuta hasi zinen, baina nola izan ziren lehenengo pausu horiek. Ba, beti ikuste genituen estropak eta ikustea jotinean, San Pedroa eta hola, eta beti elkarri izaten probatuko genukela, eta ez dakiz eta gero behar neska zean hiltzen Donostiarra nola hiltzen zen, haren bitartez, Donosti garrako bakin kontaktun jarri ginen da, hoxe. Mikel, esango zenuke agaunak engaintzatu zaiztola. Bueno, arraunako, kirolak, Kirola. zean, generalian. Gustatzen zaizu kirola Bai. Neiko urdurila naiz gaina eta geldik egoten nola ez dakit, energia... Mikelta, Nolaz bete energia gastatzen beharrak hau. Eta hori agaunak ematen zu adibidez. Hoi da, bai. Nola, lasaitzeko eta balioit, desahogatzeko eta... Baina, zeraka agaunak beste kirol batek ez duena zutzako. Sufritzen asko ikastea arraunian, eta sufritzezun bitartian disfrutatu ikia, nik mintzat ala iket. Eta taldian ikezun girua eta oso politia sortzea, ezkenian danak hainbeste ordu batea eta hainbeste sufritzen, oso giro politia sortzea lehiritzen zait. Sakrifikaua da, Bai, nahiko sakrifikatua bai, baina bueno. Entrenamenduak ia egunero. Hoi da. Zuain, bigarren urtean zabiltza, ze hori zapenak azola lehenengo urteaz. Ni lehen urtetik oso oroitzapen honak, regatak eta guasi ginean pentsatzen genuen regataik ez genula jokatuko, gure artean, suplente izango geha urten, baina bueno, entrenatuko dut, ez da gizeta. Gaukera izan genuen regata batzuk jokatzeko, gaina hori otik eta segundu batea egon ginen, hori bigarren ekipotik eta oso guztua. Bai, ilusio asko egin da, aurten. Lehen urtean aukera ez genuen izan, da bandera matastintze deuna. Olako gauzak ere motibatu ingo dizu, ez? Hombre, negu guztia entrenatzen jardun da geho, azken entanak horren bila gabiltz, bandera maten bila. Gaina entrenamenduak aipatzen duzula. Ia egunero, baina negutik udaberria aldaketa izango negun gehiago bauan entrenatuko duzula. Eta udaberrian kanpo aldeaka. Hoi da, bai. Urria azaroan aldean astegea, da gimnasion erabat, hasieran. Urtarrila arte gaina hastian bi deskansu iketeu, gure kasun behintzat. Eta erabat, gimnasioan, ergometron, da korrika eta hola. Da geho ja bai, urtarrilen ja astegea ureta, aste burutan da ureta juten. Eta pixkanaka, on ja asteazkenetan ebe jutegea, eta geota gehiago ureta bai. Ez sekulak aldatu baina bauak
entrenatzen dezutenen faltan botatzen duzue kanpokoa. Bai, segun ze egualdi domentzat bai. Egualdi ona alin badago eta azkenian gure zean entrenatzeko tokin beruareik edu eta guretan, gu azkenian arrauneako aika entrenatzen da guretan entrenatu nahi izate dugu, poletiagoa gutzako guretan entrenatzia. Baina, bueno, azkenian neguko rekompensak udaran etortzea eta negune saiatin berra da. Rekompensa, baina nahi behintzat oso aurrigabea eta zaiz ura osoa topea zabiltzatela ez. Bai. Niko gorra, nik ala ikusten nun leheno. Ordu asko dia, baina, bueno, talde giruan da azkenian, saltza hortan sartze zeanian, gauzak albo batea utzi ber, parrandak da launekin denboa gutxi xidoteko, baina azkenian ikustatzea bali mazaizu, azkenian bandera bat irabazi izkeo, eta laun girua, eta oso politia. Eta gainera, konpentsa horrek alde ezan joan ere konpentsatuko du. Bai. Baina familia batean zaude. Azkenen hainbeste ordu batea pasatzek jaunez, ondo eman, ez tezu aguantatuko eta hobeto ondo eman da, laun giro, gu behintzat kriston laun giro dako. Agaunean, asir zinean, bazenun helbururik. Ez, gu bat helburu ikabe hasi ginen, azkenian probatu nahi genuen, nile korrika tebiltzen izan, txikitan pelotan ebai, da, probatu nahi genuen, aber zertzan, entrenatu, da, gu hasi eramintzat, entrenatzeko probatzeatik, hasi ginen. Eta guai? Aurten, bandera bat aurrena bentzatak ja ikusikoa. Bandera bat lortzea pozgarria izango ez? Ez dut probatu baino bai, ala izango, seguru asko. Lortu duenek esango jo beto baino. Komentatu dezu, korrika, pelota, nahiz eta zure kabuz egindako zerbait izan, balioko zizuten ego agauneako oinarri moduko bat edukitzeko ez? Bai, noski. Azkenian kirolian otxua, sufritzen pixkatik otxuta, eta fondo fisiko bat lortu lehendikan. Baina alare arrauna bezalako korrikanik nahi kaxabakarrik egiten nun, da pelota txiki-txikitan, hasi que beste sufrimendu klasea dago. Beste maia bat. Eta sufrimendu hori, noa eamateu alako asiberi batek, alako gazte batek. Hasieran behintzat, enula bukatuko iritzi itzaiten nahi. Jartzen nintzen arraunian, da danak segite zuen, da nila lerrina, eta nahi iritzi itzaiten, eta bertan seko ere behar nula, baina, azkenian dana bukatzeu eta... Agaunean, ikusten zaituztegu, agaunean egiten, faktoretako bat da, jendeak ez duena ikusten da, ez zoazela eserita, ez? Hoi da, bai, eserita junezko azkenian lesionatzeko aukera asko dago, da gutekea bizkarreko azkeneko ezurrian kontra hankakin presilu einez, hola, itean movimenduakin lesionatzeko hobia dalako. Horretarako entrenatu beharko duzu, ez? Bai, azkenen abdominalak eta horra aguantatzeko 20 minutu entrenatu inberra du, bai. Negataka, eta ikusten bekezu egokia zehala erantzuteko. Agaunean bat hasi daizteke jakinda, edo derrigo ikasi behar den zerbait da. Nik uste, aurreneko egunetik dakinik ez dala hasi. Porque emateu errexea, emateu hor jarrita tiatzi, emateu baina gero jarritakoan niko komplikazio izatea eta ura moitzean, ian olatuk inda, zea eta hor, hasieratik ondo itxeunik. Nik ez dut ezautzen bintzat eta ez dut uste inor da honik.
indarra ere negutu beharko da, Bai, noski, ez dela. Bai. Segun noiz itxezun, nola, azkenian indarra iti bakarrik alperria hor, danakin bate inezkeo eta inberdan momentu nikia, importantia hor. Eta ni kuriositate bat daukat, beste kiroletan adibidez ikusten dugu momentu hori botila hartu eta urra edatzeko. Hemen ez dago. Ez, hemen ez da, hemen hasi eta bukatu arte segi, horregatik esaten nun, danak segi ikeu eta nahiz eta, ja, nekatuta egon da gehiago ezin dezula iruditu, beste danak segi ikeu eta segi merra da horra, así que bukatu arte, diferentzia handia, bai, pelotan adibidez gu tantotik tantoa nahi genunian, Hori da. deskansu ete genuen, ba, alde hortatik, bai, horregatik da sufritugu baita ere. Eta telebistan ere ikustea pilotan, kanto bat eta gero uga Hoi da, edatzen. bai, arnasa hartu eta gura, ja. Eta komuekan ere bai. Hoi da, Eta bai, eta bizikletan, da, Ba. bai. bai, itxasoa behar, bueno, zuru nostia gaztea, baina itxasoak asko emango zuzun, Bueno, ni berez, esan berragaten ezela oso ondartza zalia eta itxaso zalia. Ez, bestela guztiaz izki kirolak un izan du naiz, udaran da, baina berez, naiz eta donostiko izan itxasuan eragarpen hori ez da kataskonik. Bestela, kirola guztiaz zait eta Mendia gehiago, ez? bai. Nia gehiago. Bai, Beti esan behar da, ondara ez da gustatzen, gero eta gutxio eta Ja. eta hori mendia dago. bai, nire mendila gehiago guztiaz zait berez. Baina agauna da kirol bai itxasoaren menpe dagoena, itxasoaren egoeraren menpe, ez da pelota bezala, zu gainera jakiko zu peloten ibiltzeko pilota leku batera zoaz, eta beti berdin dago, itxasoa ez, Ja. itxasoak berregune ditu, eta gaunak hortak egokitu behar du, ez? Bai, hoi ala da. Azkenian, ogaldi txarra, olatu asko dauela, suspenditu daiteia batzutan da, Abai, bai, batzutan gaztianak eta bati bat, ogaldi txarrakin da olatu handi balin baue suspenditu izan duia. Guri aurten descenso bat ondarribikua suspenditu itzaigun da, bai, azkenian, olatu asko balin baue, arriskutsuara izan daiteke, baten bat ondoratu inezkeo, golkatu inezkeo eta, bai, frontoian ez da olako gauzaik, izan lehike, irristatu gutiala gehiago, gutxio, baina danatzako berdina da, eta azkenian, hori dominatu lehikezu, baina itxasugan indarra, behin limite batzutatik aurrea, eta kogontea, eta hori da, bai, fotografia badaude. bai, asko. Fernando Valenzuela zuen entrenatzaile, ostea, zen guztiakin, baina asko dakien tipo bada, ez? Bai, Fernandok arraunatik tiarri daki, bai, afizionatu handi bada, betidanik bizi izan dula iruditzen zait, arrauna, eta gehiena ez daki, gehiago dakiena gengo ja, baina asko daki behake bai. Eta eakusten ondo daki gaina, bai. Gauzak simple esatetu, beti gauza berdina, ez du mariatzen inor da, ondo eakusten. Edu behartzen, zebala jendea behartzen duna, Bai, gaur gauza bat esate izuna eta bihar beste bat jendia bada bai. Eta adibidez, zer ikasi duzu urte honetan agaunak zeren gutxi dagamazu agaunak. Ba, nik ikasiet taldiakin euki erdan errespetua eta konpromesua. Horke beste kiroletan pelotan da adibidez da zea eta jendiak errexo guzteu, entrenamentuta jun gabe eta igual, ba gaur zoze dakat eta gaur ez nik joa eta arraunian nik ikusiet, ordua jarritakua eta entrenamenduk beti merdiala eta
Hoi azkenien personan responsabilidadek hartzeko asko balio bizitzak gore. Pixka disiplina hori gauza batak erakusten dizuna beste gauzetan aplikatzeko, Hoi da, bai, bizitzak ore nik uste asko balio da. Porque bado, jendia beti toki guztita behan du aiatzeana, eta arraunien ikusi nintzen nikoi, jarritako orduan, danak ondo. Taldearekiko konpromesua, taldearen babes horiek sentituko duzu ez. Hombre, bai. Ezkenen proba bat oiteteu, ergometruan da negun izan duteu probak, eta aldamenian lagun guzti gehiagitzia, eta elkar animatzen da, bai, asko nabaitze hori. Baina lehenei batu dituzu estropadak ikaragarria izango da estropadak egitea ez. Bai, bildurratan emate basieren. Bai, zera. Hor, azkenian behin jarritakoan ezintzea gehatu eta ez dakizu, lehenengon zer dan, azkenian ze sufritu dan, o nola bukatuko zuen, o aguantatuko zuen, o nik batzen naiz lehenengo hasi nintzanean, uste baino beto bukatu nungeo bukaeran, baina hasieran bildurra handiakin bai. Porque tope hasi ezkeo eta gero ez dakizu, ostrat, ez baita aguantatzen, eta, baina, bai. Eta momentuan jabetzezea belu horietak azula edo gero kontuatzezea. Ni bildurrakin aurretik gehiago kontuatzen nintzen. Gero ja behin hasitakoan, haizea eta segi, baina hasi aurretik eta tensioi, azkenian, ostrat, ondo aguantatuko aldet eta hoi aurretikan, nik gehiena. Baina gauze baitetan pentsatzen duzuna, ala hona internetean bitaten badakit teknika presente mantendu behar dela, baina ni adibidez ibiliketan ibili nahi eta beti musikan pentsatzen du, zuri pasatzen zezu alakoek loez. Segun ze egualdi da onda, pentsatu izan dut bai. Hola, kanpoko gauza desberdinetan, igual, korrikan ito beharri nikoan ian, sensazio berdina, sentitu izan dut batzotan. Baina, teknikakin nahiko lan izateko, normalian da. Ondo juten nahiko lan izateko, orduan. Gehienetan ezin izate dugu, beste gauzetan pentsatzen gon. Agaunak ere, emango zizun lekuak ezagutzeko aukera, ez? Bai, lehen urten, aztarga asko, kostaldia eta asko ezautu genuen, bai. Ni gaina kostan esan dizut itxasua ez dit gehiagik zehatzen da, apena senitun ezautzen, hasi que, bai, lehen urtean, mutriko aldetik barra burrea eta ondarru eta asko ezautu genitun, bai. Eta pogutu bategatik galdetuko banezu, badakit ez zehara oso itxaso zalea, baina pogutuak zapaluko zenituz. Bai, batzuk, bai. Zein datukizu gogoa hola, de repente. Gogora nahi ilusio handia itezian, da enun lehen gurtian ateatzeik euki, baina Donostiko portuen. Ilusio, emozian aurten regata bat bakau hemen, kontxan. Kontxaku ez, baina ligan bakau regata bat da. Horrateatzea ilusio ngolietak bai. Baina, Donostiko portuen nire asko gustatzen da. Oso polita da txikia, izkina baten kokatu da. Bai. Politia bai. Baina, lehatu komentatu duzu, komika, badakitez profesional baina, lastaketen batean edo pateatu zenuz. Ni pelota utzi nunean, hasi nintzanek abuz korrik egiten, da atean nintzen behobia gazten. Behobia gazten? Bai, 15 kilometro, 7 kilometro, 6 kilometro ez da gizerdian. Han atean nintzen, 16 urtekin nola, eta gero atean nintzen, arraunen hasi aurretik, hor mendiko karrera batian, aian, bai. 14 kilometrokoen, bai. Zemaren boa? Hor atean nintzala? Zemaren boa zera lastaketak.
14 kilometrokoa izango zen, ordu eta erdi bat hola. Da bestia, ez dakit zen, 20 minutu. Bai. Esperientzia horiek ere oso aberasgarriak izango zen. Bai, gorputza ezagutzeko bati bat, noaino iristetzen da, sensazioak, azkenen sufritzen eizean nian, nekaduta zabenean, gorputzan sensazioak ezagutu inberdia, go jakiteko aguantatuko zuen, ez dezun, pasatean behar du, bestela ez da jakiten. Eta adibidez, zentzu hauetak, aguante hauen zentzuak, ze hande esango zenuke da hola korrika eta launa benetan gorputza aguantatzeko garaian. Bueno, nik horrik egiteko aukera neko gorputze ez da errexakat, orduan nik horrika neko errexitet muskularki, nik horrikan petxua betetz zait, azkar junezkeo momentu, baina arraunan adibidez indarra egin behar duzu, da momentu ibalian hartu behar duzu arnasa, orduan arrauneko movimentun hartzen ikastez balin bazu, ja ezin duzu muskuluk ondo landu, eta bai, ni zaila guetxe zait arraunen, nekatu behutia. Esan daiteke esfortzu bikoitza da. Bai. Gorputz guztiak initezu gaina eta... Baina, arrauna eta kirola bakak ez, zuke bizitza izango duzu, gazteak horiek bai. Baina, ze ikasi duzu, zerbait ikasi duzu edo eskola bukatutakoan zein zenun. Nik DBH bukatu nunean, mekanizatuko grado medio itxakun nintzen, Usurbila, Zubieta, grado medio erdi maila inun, gero goi maila ere bai, piezen mekanizazioko goi maila, eta gero ja lanian hasi nintzen. Bai, 2 urte initun tailer batian mekanizazioan, da bain aukera eukinun Irizarren sartzeko eta Irizarren nagoen. Irizarren zaude? Bai. Hau bai? Hoi da, bai. Joita, abeaino joite zea? Bai, hemen Antiboko batekin gaina aukera eukinun, han lan egin elkarrekin jutegea kotxian, bai, guztua egia esan. Denboa pixoa da, baina guztua, oso guztua. Lanko goga, edo? Fisikua, bai, gorra, fisikua, oso fisikua. Ikusin, bihar gorputzak urtekin nola aguantatzen, baina, guztua. Nire azkenen geldik egotekoen naiz da, nik ez dut balio. Ordenagailun aurrian eoteko 8 ordu ez dut balionik. Irizarren jendea eskok itegu lan gainera eta sekulako ekipoa. Bai, lan giro hona eta, bai. Oso ekipo hona, bai. Baina, behatzen zaizu tagite txiki hauetan lanak eta entrenamenduken eta hunkiek iparioz. Orduan, baina, zuke zaletasuna erukiko dituzu, ez? Bai. Nei animali guztia zaizkita asko. Bai, da, asteburutan da, oain arraunekin gutxixio, baina saiatzen naiz. Osaban eta juten, osabadaka animali dazkata. Han zestoan. Juten naiz tarteka behan gana, da, hoxe, bai, guztia zaizkit. Zazta gainen, ez? Ez. Gertu hortik, baina ez. Beste gaizan. Bai. Zuga eguneko kontasunea mugitzen da. Donosti, Omaiztegi eta zestoa. Hoi da, bai. Bakoitza punta batian. Hala, duran gadu bat. Baina kotxea eukiko zu. Bai, biharrezkoa. Nere kasu meintzat, biharrezkoa. Eta bidaba. Bai. Gaztea gea, horregatik bizitza oso alakagu hauetik ugea metxak eitetzeko zepolita sanatzen. Bai. Baina nire honekin galdetu nahi dizut. Hemenik 5
bostutetak, zer egitea gustatuko litzaizuke? Kirola egiten segitzia gustatuko litzaiake. Arraunian ez dut uste. Aparte, bizi irein nahi dut. Da, ni kirola nire kabuz, eta igual korrika pixkat, o mendia jugun lasai-lasai, o igeritea, o bizikletan, baina lasai-lasai nire kabuz. Hainbesteko konpromesioik hartu gabe, eta oain gaztiak eta oain aukera egitorri zait, eta probatu nahi nun, da probatzen nahi naiz, baina hemendik 10 urtea eta neska lagunare baka, eta azkenian lagunakin, da egon nahi duke, denbo gehixio. Orduna laguna ez da beltiako, Ez. Nire kasu mintzat ez. Bada jendia, txikitatik gotu dana eta hoi bizi duna, baina ni probatu eta disfrutatzen nahi naiz, egitea esan, baina hemendik 10 urtea naiz arraunien ikusten ez. Zer musika entzuten duzu? Hani euskal musika, trikitixa eta guzti ez asko, eta bai. Xabi Solano eta... Bai, da, bai. Eta kontzertuta jutezea. Leheno gehixio, baina arraunakin, ia egin izez. Horiak ere etorriko da. Bai, hoi da. Olako gauzakin berkotxeuta. Bukatzeko, nuke hau bukatu nahi, jakin gabe zentzuriak zure kezkak. Mikel, zer kentzen dizu loa gauetan? Ni egia esan buruei buelta asko emate zio gainea eta... Bai, ni gauza txikinakine ez du ematen, baina buelta asko emate zio buruei eta lan asuntuak da jendiak indazkaten harremanak asko importantzia handia emate etorri. Bai, eta kirolai, bai. Baina regatan badakaten ian, hola, asko. Kostat zait loikia eta oso urdurian nola nahi zen, bai. Azkenean urduriak behanok hori dakagu, ez? Bai. Niz, lasaiak dianak ez dakit, igual, behaieke problema hori eukiko, baina... Igual, okerako daude, igual okerako. Bai, ez dakit, gure zeo probatu baina... Mila esko etortzea bat. Ez da, ez kostatu. Oso guztu egon ez gainea. Egon gara. Bai. Bilaleko liego, agur bat, gure ikusi lehi. Bai. Agur. Aio.